Euskaraldiaren laugarren edizioa lehenengo aldiz udaberrian ospatuko da. 2025ko maiatzaren 15-tik 25 bitartean. Data, irudi eta egiteko moduetan edizio berria eta berritua izango da. Baina ariketaren esentzia mantenduko dugu, eraginkorra delako. Ahobizi eta belarri prest rolak, izen emateak eta 11 egunetako ariketa. Aurten, ordea, azpimarra jarriko dugu euskaraldiaren zergatietan eta zertarakoetan. Euskaraldiaren bidez, hizkuntza portaera batzuk normalizatu nahi ditugu. Arau sozial bihurtu. Baina, portaera sinpleak diruditen arren, oraindik ez daude jendartean errotuta, eta horren bilagoaz euskaraldiarekin. Hauek dira, arau bihurtu nahi ditugun hizkuntza portaera horiek. Lehen hitza euskaraz egitea. Euskaraz ulertzen duten guztiekin euskarari eustea. Batzuetan, elkarrizketa elebidunetan murgilduaz. Eta azken finean, euskaldunak euskaldunari euskaraz hitz egitea nahi dugu lortu euskaraldiaren bitartez. Izan ere, euskaraldiaren helburua argia da. Euskararen erabileran eragitea, euskara gehiago entzun dadin Euskal Herriko txoko eta bazter ezberdinetan. Horretarako, gauzak egiteko moduetan ere arreta jarriko dugu. Aurten, inoiz baino gehiago. Hurbiletik hurbilera. Ahoz, aho. Nik zuri eta zuk ari. Hala dio ere euskaraldiaren laugarren edizioaren leloak. Elkar mugituz egingo dugu. Izan ere, euskaraz hitz eginez batak bestea mugitu egiten du, eta besteak bata, hizkuntza inertziak eraldatuz. Lehen hitzetik euskaraz eginda, edo alden guztietan, ulertzen gaituzten guztiekin, euskaraldia erabilita, mugitu egiten ditugu solaskideak eta jendartea bera. Interakzio bakoitzak euskararen erabilera handitzen du, eta aldi berean 11 egunez milaka eta milaka pertsonek eginda, efektu biderkatzailea lortzen dugu. Eta hain zuzen ere, mugimendu honetan eragile izateko prest ditugu orain aurkeztuko dizkizuedan 11 lagun hauek ere. Hauek dira, Euskaraldiaren laugarren edizioaren Euskal Herri mailako 11koa osatuko duten kideak. Eneko Atza Azurmendi, sukaldaria. Oiana Azkorbebeitia Urizar, mendi lasterkaria. Aitor Bengoetxea Zabaltza, bengo, musikaria eta break dantzaria. Lutxo Egia del Rio, idazlea. Eneko Garzia Jaurena, Albina Estardast travestia. Ana Goitia Erkiaga, kazetaria, aurkezlea eta umoregilea. Itziar Ituño Martínez, aktorea. Roberto Mosso Gil, komunikatzailea. Sibel Untzai Damestoi, dantzaria. Esti Urresola Solaguren, zinemagilea. Eta Mikel Urrutikoetxea Azkueta, pilotaria. Eskerrik asko guztioi. Bai, eske ematen du. Nik gaiago. Dale. Hala. Bai. Bueno, listo, ¿es? Vale. Bueno, aurkeztu berri dizkizuedan 11 lagun hauek dira, beraz, Euskaraldiaren laugarren edizioaren 11koa. Inoren ordezkari izan gabe modu pertsonalean eta borondatez arituko dira. Talde anitza osatu dute guztien artean.
Ikusten duzuen bezala, Euskal Herri mailan erreferenteak diren pertsonak dira. Eta aniztasuna irudikatzen dute genero, adin, lurralde eta aritzeko esparruei dagokionez. Baina badute ere zerbait komunean. Euskaraldian belarriprest edo ahobizi izatea erabaki dute. Maiatzean, beraz, 11 egunez txapa jantzi eta bakoitzak bere erronkari eutsiko dio. Baina hauen egitekoa ez da horretara mugatuko. Euskaraldiak behar duen eta sortzen duen mugimenduaren konplize izango dira. Izan ere, ariketan parte hartzeaz gain, beraien ingurukoei euskaraldiaren berri emango diete. Eta hartutako erabakiaren berri ere emango dute. Gainera, euskara ulertzen duten beste 11 lagun, senide, kide eta ezagunei euskaraldian parte hartzeko gonbidapena ere egingo diete. Beste era batera esan da, euskaraldiaren enbaxadore izango dira. 11 lagun hauek abiatuko dute maiatzeko ariketara eramango gaituen mugimendua. Esaera sarretan jasota dago. Bati esaten zaiona 11ak jakiten du. Eta hori da, hain zuzen ere egingo dutena edo duguna. Bati, biri, hirurei, 11ari, esan, kontatu. Beste 11 batu daitezen euskararen uin edakor, honetara. Euskaraldiak hizkuntza ohiturak aldatzeko testuingurua eskaintzen digu. Baina testuinguru hori baliatuko duten herritarrak aktibatzea ezinbestekoa da. Eta horretarako, euskaraldia zabalduko duten pertsonak dira giltzarria. Gaur bildu diren 11 lagun hauen moduko pertsonak, alegia. Eta hau dana esan da, 11koaren 2 ordezkari emango dizuet hitza, Esti eta Eneko, gainontzekoak ja jeitsi zaitezkete. Bai. Bueno, eskerrik asko guztioi, orain Enekok eta Estik hitza hartuko dute gainontzeko ordezkagiri gisa, orduan gehiago luzatu gabe zuei emango dizuet hitza. Hasiko naiz ni? Bai. Bueno, niri eskatu zidaten pixka bat hitz egiteko nire partaidetzaren inguruan. Eta, bueno, imeila jaso nuenean, etxean egoen bapatean, eta imeila jaso nuen, eta izan zen sorpresa hutsa, ez nuen olakorik espero, gonbidapena ez nuen espero, egia esan. Kriston ilusia egin zidan, alde batetik, euskaraldia oso garrantzitsua delako, baina gehien sentitu nuen izan zen harrotasuna, ez? Askotan dirudi gure profila, ez, batean travesti bat ez dela olako ekitaldietan, olako gauzetan kontuan hartzen, eta orduan, niretzat oso politza zen, eta oso garrantzitsua, oso berezia, ez, nirekin kontatzea, eta nire profilarekin kontatzea, ez, batean hemen travesti ez bitar bat, bere gauzekin, no? Osa, jazta. Eta ilusen diagin zidan, eta, parte hartzen dut, euskaraldia beharrezkoa da. Nire kasuan gutxienez, nahi duena da, modu konstientean nire burua behartzea, ez, euskara erabiltzera, ze, nire egunerokotasunean erabiltzen dute euskara, familian, lanean eta baina gehien bat nabaritzen duena da, isialdian, lagunekin, kalean, tabernetara joaten garenean, edo dendetara joaten garenean edo nalakoa, erderara jotzen dudala, edo dugula, edo, nire kasuan jotzen dudala, ez? Eta, egun hauetan, maiatzen, baina aziberko garaia ere, ez? Egunero egin barko dugu, modu konstientean ez lehenengo pausu hori euskaraz eman. Eta, hori izango da pixka bat nire erronka egun hauetan, eta, zer lortzen dugun, ez? Eta gero esan duzuena ere, ez? Jende animatu ere, ez? Nire burua animatu euskara erabiltzera, baina baita gainontzeko ere animatu, eta, saiatzen gara elkarrekin, eta gero ere baloratu behar dugu ere euskara ikasten ari den jendea, ez? Askotan igual ez dute perfektu egiten eta tal, saiatuko gara, eta ez da ez gertatzen, ez? Kortan, antxetatea ematen digu ez akatsak egitea, baina akatsetatik ikasten da eta zoragarriak dira. Eta listo, jazta. Nik ere harrotasun hori sentitu nuen, ez? Aldi berean poza handia, ze gainera euskaraldian nire herrian Laudion jaiotako ekimen bat izan zen,
bere momentuan, eta, bueno, Araban horrelako ekimenak beharrezkoak direla denok ulertzen dugu, baino gero ikusita izan duen edapena Euskal Herri mailan horrek ere ematen dizu beharrezkoa dela Euskal Herri osoan sentsazio hori, ez? Eta ez dela bakarrik behar bat dagoela, baizik eta erantzun bat badagoela ere, hori ere oso hunkigarria da. Eta Arabar bezala, emakume eta zinemagile industria batean non minoria, emakume euskaldun Arabarra, minoria asko ere biltzen duen pertsona izan da ere, harrotasun handia horrelako ekimen batean enbasadore bezala gonbidapena jaso izanagatik, ez? Enbasadore lana ere jakin gabe edo modu inkontzienteago batean pelikulari esker bizi izan dut, ez? Mundu mailako soko eta bazter askotan pelikula aurkezteagatik konturatu naizelako euskara bera aurkeztu izan dudala, ez? Ezaguna, erabat ez ezaguna zen tokitan eta batzutan jendeari sonatzen zion tokitan ere. Eta oso ederra izan da, ze beraien begietan ere konturatzen zara, edo modu kontzienteago batean konturatzen zara, igual zure egunerokotasunean sume bezala bizi duzun zerbait, kanpoan edo kanpo begirada horretan begirune askorekin ikusten dela, ez? Eta uste dut hori, bi norabideetan lan egiten duen indar eragile bat dela, zuk aurkezten duzula eta aldi berean jasotzen duzula indar hori bestearekiko, bestearengandik. Eta zentzurretan oso pozgarria da ere aipatu duzuen moduan kontzientzia hori ekartzea egun hauetan edo aitzaki bezala egun hauek hartuta, baina oso kontziente egitea oso importantea dela gure jarrerak edo gure automatismoak birpentsatzeko, baina gero inkontzienteki ere oso importantea delako areagotzea bazter guzti horietan entzuten den euskara, ez? Zu inkontzienteki pasatzen zarela oinez plaza batetik eta hor bazter baten euskara entzutea horrek ere egiten duelako aldaketa. Ze aldaketa azkenean, aldaketa handiak ez dira neurri handiekin lortzen, baizik eta neurri txiki askorekin, eta hortan denak gaude gonbidatuta. Eta gonbidapen bezala, naiz eta planteatu duzuen ere hau bizi edo belarri prest, ez? Bata ala bestea balitz bezala. Nik uste dut hau bizi ere bezala jarduten duzunean ere, belarri prestasun bat jorratu dezakezula, nola? Adibidez, igual, normalean kontsumitzen dituzun, adibidez, kultur, euskarazko antzerkiak, euskarazko pelikulak, euskarazko liburuak, horretarako gonbidapen bat izan daitekela ere aldi hau, ez? Naiz eta hitz egiten duzun, baina igual, hain maiz egiten ez dituzun beste jarduera batzuetan ere murgiltzeko gonbidapena izan daitekela. Ze kultur plaza ere gu guztion artean egiten dugun zerbaita. Bai, eskerrik asko, bioi, gainontzeko ere, bai. Oso polita izan da, zuen kontakizun hau entzutea. Eta, gaur hemen Euskaraldiaren 4. edizioaren 11koa aurkeztu dugu, baina hemendik eta maiatzera bitartean herrietan, auzoetan, eskualdeetan ere, entitateetan ere ziur 11koak antolatuko direla, apur bat honen replika eginez, eta maiatzea heldu aurretik ere Euskaraldian parte hartuko duten hau bizita belarri prestei ere gonbidapena luzatuko diegu beraien 11ko propioa, ez, osatzeko. 11 pertsona konplizez, gurekin batera Euskaraldian parte hartu nahi dutenak, aurretiaz hitz egin da, ez, bakoitza zertarako prest gauden, horrek ere laguntzen du, ez, ariketara beste aldarte batean iristen, eta gainera horrela biderkatuko dugu, ez, txoko ezberdinetan Euskararen erabilera. Ta amaitzeko bi kontu gogoraraztea besterik ez, bata zabalik dagoela da herrien eta entitateen izen ematea, martxoan zabalduko da belarri prest eta ahobizien txanda, eta,
urrengo mugarria zein izango den kontatzea, abenduaren 6an Durangoko azokan gainera aurkeztuko dugulako 4. edizioaren kanta, beraz, adi. Eta, gure aldetik hause da dena, orain galderen tartea zabalduko dugu, baten batek galderarik edo aipurik egin nahi izatekotan, beraz, galderarik baldin badago, oraintxe da momentua. Eta bestela, hemen utziko genuke. Arazo txiki bat izan dugu kablearekin, eta justu galdu dut hortxe esplikatzen ari zinen, aurten azpimarra zergatian eta zertarakoan jarriko duzuela. Berriz ere azalduko zenidake hori pixka bat? Bai, uste dugu lau haizetara, zabaldu behar dugula Euskaraldia zergatik eta zertarako egiten dugunez. Azkenean, ariketa praktikoa da, erronkan jartzen gaituen ariketa praktiko bat, ez da festa bat, ez da Euskararen aldeko kanpaina utz bat, eta eman ditzakegunez aurrera pauso horietan lehenitza Euskaraz egina eta hoiek nahi ditugu berreskuratu, horrekin fokoa jarri, horrek lagunduko gaituelako ez, Euskal Herriko txoko ezberdinetara, Euskararen erabilera handitzen. Besterik. Kaixo, egunon. Bai, data aldaketa dela eta hori ez, negu edo, udazken negutik udaberrira pasatzeana, pixkate zergatia ez imagina hau geinke, baina, ia saldu zeinken, mesedez, eskerrik asko. Bai, nik uste argia dela ez, zergatia, aurreko 3 edizioak udazken neguan egin izan ditugu, azaroa abendua bitartean, konprobatu dugu ez, ilun ere goizago egiten dela, eta uste dugu maiatzean udaberrian beste aldarte batekin egin dezakegula ariketa, elkarrekin gehiago egoten garela normalean, argitasun gehiago dagoela ez, giro soziala ere handitu egiten da udaberrian, eta uste dugu justo hori behar duela ez, ariketa, harreman horiek ugaritzeko aukera berriak eta egokiagoak, eta horregatik aldaketa. Holaxe, eskerrik asko zuei, eta gainontzeko ere bai. Oso ongi azaldu duzu Maitea. Eskerrik asko. Zuek ere bai, polita izan.